moitu errepiezak 2000-tik gora zerek. 2000-tik gora. Bai. Erropak hazi, guante, beste kandelak 2000-tik gora. Orduan normala de puskatzea ez da. Eta orduan nahi dizkago apuntatu. Entzeko gari apuntatu. Eta gero urten zehar, asko behar izaten die, oso artelan adek, ez da, nana eskulan adek, eta orduan behar izaten dit denbora bat. Eta aztea jugu, txigapanik abendun igual. Ia danak gauza lotzen da gat. Hori izaten da dengo eta bigarrena izaten dek, Ostiral Santo horreko ostilan hartzen zizko hau irudik eta dana prest elizan hartzen dio. Eta, claro, erropat dio oso terziopelo oso importanteak eta berriz lehen berritu ditu, matzu berritu dien hori zela mar bat urte amauz, beti intzitu hau aldan, diru gaiatzen duen mun, baina aldan onenak ingatzen. Eta diseinua berriz berdin. Bazeo argazki bat, aurten gaina programan egiten di argazki hori 1880 Eta ikusten dek eta diseinu aldetik, eta gaina fotografia edarrak, eta diseinu aldetik dana berdin zio. Baina lan gorra ez, eta bazerek hemen irudik beso bakoitzeko, o bizkar bakoitzeko 57 kilo dozkerek. Han indarre berdek. Ez da gaina kiloa bakarri baizik pausoa ematen, bueltatan, batxe baten, han etortzen den pixue, keragarri etortzen den pixue. Ibilitaneok urte batzutan eta bazik ezer bizkarrak horritu da, eta jende eban hori zehitzen di gurasotatik eta atxonare gau ematen zian, da gure santu ezaten zegenia. Eta eskarrak hori ez da, pixka batek jende asko sentitzen. Paso bizidune, hori ia udaletxean jazten zitu. Udaletxetik etortzen dek profesion, naiz osteun da nesu estilan, funtzio aurretik eliza. Hori dio, engeru txikik, engeru guztiela, makari peño. Engeruk, bizidunek, gero nazaren engeru izaten dio, amar bat, martozena bat izaten dio, engeru txiki, eta laguntzen jo beste amar. Irudin trajek eta hori dara nun gordetzen ditu da? Etxetan da gordetzen diela, ez da? Lehen bai, oin guk hartu arte, oin dela zen dira lehen, laroien hartu, laroi eta bine hartu gundan guk, eta hartu arte beti erote joan batzuk komentu note joan, beste etxe zegatzutan, ez da? Bai, etxe partikulartan, apaizi laguntzen zien da etxetan, lau boso gutan. Eta guk egin duan, hemen sakristionen gainentzuk lokal bat, eta han zeuzkau dana, jarrita, bakoitzak ikusko dira, danak bere jarrita zeuzkau, bere izena egin da danak. Igual, herri honetan bezala beste askotan, partidu politiko. Batek egin dezala, bat, konferentzi bat, oso politizioa, baina beti, zenek efran izabek gara, hori izua pixka bat, nik usten dira bezala. Hemen ez, hemen danak hartzen dira, dana parte hartzen dira, eta eskerrak hori. Eta tio, hemen daun lanak, oain jende gau ingo balo, claro, eta pena dek, eta tio, dokumentu bat zeuzko hau, oain dela 3 urteko dokumentu izaten dona, antxinati datorren prozesio hau, este prozesio que viene de tiempo inmemorial, 1700 pikon esaten degia 3 urteko eta gauza lotu, hau ura bestea, konponketak diela eta erroba diela eta hau erosi bertala, ura erosi bertala eta hori zeok, eta prometiko garaien, bilduin behar dik eta promet nola eta aukerau argazki gaukera eta sekretok dituko ez ditu baino egin behar dik. Hortako jendea zeuket pixka bat, eta egin urtero egituk esaten, perikotatik, bestetik, hori zuek esan degizu hori. Eta hori